Alde batetik, akordio honek, EH Bildu dakan elkarrizketarako eta akordiotara iristeko gaitasuna egiaztatzen dabela eta saltzen dabela. Eta beste alde batetik EH Bilduk akordio bat sinatzen da benean, guk uste dugu herritarren bizi kalitatea hobetzen dabela eta gure proposamenek osagai sozial handi bat eukitzen da bezalako. 500.000 euro lotu ditugu ostalaritza gertuko denda txikiseri eta industriako enplegua mantentzeko, diru laguntza bat sortzeko. Krisi honen ondorioz, EH Bildu beti aldekoa izan da diru laguntza zuzenak ematiana, baina oinguan esfortzu bat itxean egin duen pertsonengan eragin zuzena eukitzeko eta komentatu ditudan sektorien lanpostuak eusteko eta pertsonen lanari eusteko. Egindako talka planerako proposamenak 1.140.000 euroko balioa izango dutenak, bi alderdien artean zehaztuko ditugu eta basiak finkatuko ditugu eta horregatik eskerrak ematean nahi detzago PSE-ri. Azkenien bai, Andretxeak leku ikusgarri bat eukiko dau eta leku zabal bat eukiko dau, egiten da bezen lan guztiak behar daben leku ikusgarrisa. Emakumeen maixa eta mugimendu feministan eskaria denbora guztian euki dugu buruan, hemendikan gure zorionak bialtzea nahi detzegu mugimenduari. EH Bildu marra gorrizetako bat izan zen, Andretxea berria egitea, eta emoten dau, laster gauzatuko dela. Azkenik, eta ez horregatik garrantzi gutxiagokoa, herriko basoak etengabe kudeatzeko plan bat adostu dugu, dago gizon kronogramakin, gure mendizen konfigurazioa asko aldatzen ari da, gure begizen aurrian, asko eta azkar, eta horregatik uste dugu kudeaketan plan bat martxan jartzea komenigarri zazala. Gainera, etorkizunerako ikuspuntu batekin, guk uste dugu horrengo pasua, udalak lurrak erostia, edo Javiekin hitzarmenak egitea izan beharko zela, guazen plan batekin hastera.